Delmas familia Bilboko jarduera editorialaren zutabe nagusienetako bat izan zen 19. mendean. Nikolas Delmasek liburu denda eta inprenta bat sortu zuen 1816an. 1834an, lehen karlistadan, Bizkaiako Jaurerriaren inprimatzaile ofizial izendatu zuten, eta horrek bere prestigioa sendotu zuen. Bere daierretik, buletinak agindu ofizialak eta Gernikako batzarren aktak argitaratzen ziren. Bere semea, Juan Eustakio Delmas, Bilbon sortua 1820an, kazetari, idazle eta Bizkaiako bizitza kulturaleko pertsonaia garrantzitsua izan zen. Parisen, zuzenbidea, marrazketa eta litografia ikasi zuen Maisu Nabarmenekin. Itzultzean, litografian hobekuntza teknikoak sartu zituen eta bere lan propioak argitaratzen hasi zen. 1856an argitaratu zuen Euskal Probintzietako bidaia pintoreskoa, daguerrotipoetan eta naturako marrazkitan oinarritutako litografiekin ilustratua. Hasierako asmoa, Gipuzkoa, Araba, Nafarroa eta Bizkaiari buruzkoa izatea bazen ere, azkenean Bizkaiari eskainitako zatia bakarrik osatu zen. Lan honetan, Francisco de Ormaetxek hartu zuen parte testu nagusiaren egile gisa. Loizagak plano topografikoa egin zuen eta Pablo Bausak arabarrak grabatuak sortu zituen. Lan honek garai hartako espiritu erromantikoa islatzen du eta helburu argi bat zuen: Bizkaiaren historia, paisaia eta ondarea erakustea Europako bidaia liburu ilustratuen estiloan. Herrialdearen ezagutza zabaltzea eta memoria kulturala gordetzea zen egitasmoaren xedea. 1874an argitaratu zuen bere obra nagusia, Bizkaiko Jaurerriaren bidaiariaren gida historiko deskriptiboa. Halaber, Hirurak bat egunkaria sortu eta zuzendu zuen, eta Euskal Herria edo El Correo Baskongado bezalako aldizkari kulturaletan ere kolaboratu zuen. Bizkaiako monumentuen batzordeko lehendakariorde izan zen, eta ondarearen babesarekin konprometitua egon zen. 1882an hil zen Madrilen, Bizkaiako gizon ospetsuen biografia unibertsalean lanean ari zela. Bere erretratua Bilboko Euskal Museoko Bizkaitar ospetsuen galerian gordetzen da, 19. mendeko Bizkaiako pertsonaia nabarmenei omenaldia egiten dien bilduma batean.